Euskaldunon euskaraz bizitzeko daukagun eskubidea erekiko, nik uste dut euskarazko tokiko komunikabideek praktikan jartzen dutela gai hori ez. Iruditzen zait, konkretuki hitzak bertatik bertara ekoiztutako hedabide badala, eta askotan hedabide xume eta sinpleen kontakizunak hor sortzen du kontsumitzailearekiko harreman estua ez. Bestalde, hain gertu gauden, naiz eta batzuetan urrun xamar gaudela dirudien, behe Goierri eta goiko Goierri artean, edo batzuentzat Goierri eta Urola Garaia artean, konpartitzeko albisteak eta informazioa konpartitzeko aukera ematen duen, nik esango nuke euskaldun edo euskarazko hedabide bakarra dela, ez, Goierriko hitza.